Zenbat kolore ditu uztargiak? Sei bakarrik? Kolore gehiago gehitu beharko lirateke uztarginetan? Ba bai, pertsona bezala, itxura, pentsaera, sexu aukera, identitate guztietakoak, mundua bera den bezalakoa islatuz, anitza, eta anistasun hori askatasunean adierazita bizi behar dugu, aukerak gehituz, arrotasuna gehituz, askatasuna gehituz. Zer da bestela bizitza askatasunik gabe? Bizitza da gorputza, askatasuna bihotza.